bada. Zurea, gurea da. Euskalduna da. Mundiala da. Lagunartea, giroa eta besta da. Sorkuntza da. Kultura da. Nortasuna da. Izan da eta izango da. Durangoko azoka da. Kultura da. Nortasuna da. Izan da eta izango da. Durangoko azoka da. Arratsaldeon dizuela guztiei eta ongietorriak izan zaitezte 2015 urteko YouTuber lehiaketaren sari nagusira. Txalo bero bat! Maiatzaldean gazteak hain zuzen ere YouTuber lehiaketan martxan jarri zuen eta asko izan dira hilabete hauek guztietan jaso izan ditugun bideoak eta baita ere sortu egin diren euskarazko kanalak. Hain zuzen ere 98 bideo, euskarazko bideo, YouTuber bideoak sortu dira eta 53 euskarazko kanalak. Hau guztia gazteari esker, noski. Eta noski gaurko gala berezi honetan, Durangoko azoka leku berezi honetan, sari horiek guztiak banatuko ditugu. Alde batetik, hilabete bakoitzean zein izan den bideorik onena jakingo dugu, urte osoko bideorik onena norden ere jakingo dugu, kanalik onenak bere sari potoloa eramango du eta noski Durangoko azokan ere, martxan jarritako YouTuber tailerraren sariduna norden jakingo dugu. Noski, eta hau guztia, hilabete guztietan gazteako guetatarian eta baita ere Euskal Telebistako gutarrak saioko YouTuber atalean ikusi izan ditugu bideoie guztiak eta noski, gaurko sari banaketa ekitaldi honetan gutarrak euki behar ditugu. Noski, hemen ditugu gure gutarrak, ETV bateko gutarra saioko gutarrak, beraiek ere ezintzean falta gaurko egun honetan, eta noski gure lehiakide, gure gutarrek denetarik egiten jakin badakite YouTuberrak dira ere bai, baina ongi dakiten egiten abesten da. Eta horretarako gurera gonbidatu ditugu bi gutar, alde batetik Leire Zubizarreta eta Aitor Balkarlos. Beraiekin hasiko gara gaurko sari banaketa musikarekin, txalo bero bat beraientzat, eta beraiek hain zuzen ere begietara begira, Bendeta taldearen begietara begira kanta abestuko digute. Zuekin, guztiekin, Leire Zubizarreta eta Aitor Balkarlos! Bai.
loretik lorera, loretik bihotzera. Malkotatik urrun, malkotatik gertu. Esaidak lagun, eskutik helduta begitara. Herri aztutik jarraituko diagula. Begitara begira, begitara begira. Leguzkanpo gaudela esaiguzua. Begitara begira, begitara begira. Leguzkanpo gaudela esaiguzua. Begitara begira, begitara begira. Leguzkanpo gaudela esaiguzu. Begitara begira, begitara begira. Leguzkanpo gaudela esaiguzu. Begitara begira. Abo Balkar! Eskerrik asko, Leire, mila esker. Buena, zenolako martxarekin hasi gara, gure youtuber lehiaketaren sari banaketa. Laguntzen diaten, eskerrik asko. Eta hain zuzen ere, hilabete guztietan noski, atal berezi hau, lehiaketa berezi hau, hor gidaritzapen lanetan eta aurkezle lanetan ibilitako noski. Rubillo, surfero eta, bueno, saltxero handia ezintzan falta gaurko egun berezi honetan. Gurekin, guztiokin, ilusioinogaz, Egoitz txurruka txurru! Kaixo txurru, txemuz! Eta zamidea, kristolako arrakasta lortu dauela, maiatzetik azarora, 98 bideo jaso ditugula. Isa, 100 bideo, eta izugarrizko arrakasta lortu dugula. Hoixe, etzan gutxiago, ez genuen gutxiago espero, noski, eta azenolako lana egin duen epaimaiak, Hori be, kristolako lana, eta, bueno, karga handiko bideoa izan dira, oso ona gainera, eta hori ikusi da. Hoxe, eta epaimaia aipatzen dugula, noski gure epaimaikideak ere, aipatu eta eskertu behar ditu. Alde batetik, Gazteako produktorea den Asier Gurrutxaga gurekin izan da, eta baita ere, youtuberren artean, youtuber handien eta ospetsuena da, Julen Hernandez. Hoiek izan dira, izugarrizko ardura izan dutenak, eta beraiek aukeratu dituzte zeintzuk diren, 2015 urteko youtuber lehiaketaren bideo honenak, eta baita kanalik honena. Eta hori esan da, hasiko gazarizak banatzen, ezta? Venga, hazen nor Bueno, hemen da maiatzeko bideorik onenak, eta maiatzean 25 youtuber bideo jaso genitxun, eta nungo hasian badakizu? Bueno, nik uste badakit, 25 bideo hauetatik, 15 gipuzkoarrak ziren 7 bizkaitar, 2 arabatar eta bar napartar, eta epaimaikideak 10 finalista aukeratu zituzten. Hoi da, eta maiatzeko bideorik onenak 620 botokin, Takatan. Egoera deserosoak, Iban Gartzia! Ikus dezagun bideoa. Kaixo danoi! Egiz ezan lehenok pentsatzen hau naiz, eta danok jasotzen momentotiken, pasau izan den noizio naiz momenton bat, nun nahi den gauze bakarra da, lurrek tragatzie hortik aldeki. Bueno, azteko danoi pasau izentzako noizio noiz, astensorien gaudela bat ematekin, elkarrezketa iguela, beti gai iguela gertetzeu. Igualdixe. Bueno, egun egarra azkenik edo. Bai, atzeni? Bai. Lan juk ez, baina, bueno, temperatura ona. Bai. Asko da pasau izetea batxeba, aizela txistea kontatzen lasai asko ikzu zure munduko grazidanakin, bukatzu zu txisti eta jendik ez du parreiken. Zeatik itxeu, oi harra kukurruku goizi goizo, behixe gexitxe. Zeba. Baina kantu buruz dakilako. Zaudetek taberna bateko komunin sartute hortxe inderraken, o bueno, itxena izaten aiken, eta ati irikitzatzu eta zartzatzu bat emat. Hauzi izen da dana bideo hontan, espero da zuen gustoko izen dela. Pizkat txiki bat ingo deu, esateko segiula eski ustela Instagramen, Snapchatin, Twitterin, Facebookin, toki danetan, link danak, hemen behien dazke uste.
interesaz ez hausten antzat, bale, que badakit daola jendie, importa dixotena, eta orduan osentzako hemen behiendak ituzten ere, sare sozial danak niri kuskusatzeko. Aio! Wow! Haze pieza! Haze saltxerua, eta sobra ezautzen duzue, askotxik dator, eta bera Iban Garzia da. Iban, aurrera! Aurrera Iban Garzia! Bueno, Iban, zorionak azteko, Eskerrik asko! Bueno, beak 15 urte ditu, azkoitiarra, saltxeroa. 16 urte. 16 jada. Bueno, Azte bat gehiago. Handitzeren ez, gutxiñego. Hoi da. Aizu, zuk inoiz olako egoera desoroso batean aurkitu zea? Bai, osetako gehienetan mentzen bai, Horregatik esan ditu bideuen, ez ja nire esperientzitik ja, bisket, nire esperientzia esplikatzeko, eta ondo. Bueno. Bai. Eta Iban, programan egon zinanetik beste egoera deseroso bato pasau jatzu? Hombre, pasako zitela, ez? Aber, azkenintan noi pasatzen eski, baina ni baina korratzen ezela hola... Ez. Bueno. Honek ez du lotxarik. Bueno, hori da, hori guztiera nekue. Bueno, bera da, hain zuzen ere, maiatza hilabeteko bideorik onena. Lehena gaina. Lehenengo, zerrexenetan. hoi da, lehenengo zerrexenetan. Eta nork emango dio 500 euroko txekea? Gure gutarrak... Dunia! Dunia! Ole! Hortxe dien, Hortxe ikusten da, YouTubera beretzeko bideoik onena 500 euro Iban Garzia, zutzat. Bueno, mila esker, bale? Eskerrik asko Dunia, venga, geho hain argazkiak atatzea. Eskerrik asko, oinarte. Venga, txalo bat, beraientzat. Eta maiatzeko YouTuber bideoik onenatik, ekainera goiaz. Alaxe da. Udaran ja sartzen pizkara. Udara hor tarte horretan, eta hain zuzen ere, ekaina aldean, denetarik ikusi eta ikasi izan genuen, Eta gainera hau, sobra ezautzen duzu hau. Orio aldetik be oso ezaguna da. Bai, esan behar dugu gainera, hilabete horretan 23 bideo jaso genitula, hain zuzen ere 11 gipuzkoar, 9 bizkaitar, 2 arabatar eta napartar bat. Eta hain zuzen ere beraiek ere, 10 bideo iritsi ziren final haundira. Eta 488 botokin irabazlea eta ontsa ikusiko dugu, Mendi Txispas, Ander Mendizabal, hori jo. Osagai denak egon behar dute kalitate honenean, lurren azpian aurkitzen direnak eta arbol goikaldean. Goxo-goxoa prestatuko dugu, errezetas denon artean, irekik begitando ikusi, Mendi Txispas sukaldean. Apa kaixo, ongi etorri Mendi Txispasen programara, eta bainiko dugu errezeta goxo-goxo bat. Baina aurrera osagaiak hartuko ditugu. Nutella, freskoa, batzatik atea berri. Oain guazen zukaldatzea, baina aurrera gauza, ondo genturra, guazen. Irina, ezinea eta arautak, bol batean bota, olio eta gat pixka bat egin. Ongi naztu dena. Olioa jarri zartaian eta nazkera bota. Ikusten zuen bezala barrun etzen togili, eta oin kanpon emango dugu buelta. Gartu marko dugu. 2 segundu baino gehiago ez da egon krepa lurren, da horren jateko modun dago. Nutella eta platanoekin bete. Azkenik, azukre hautsarekin dekoratu. Espero izan dut gaurko errezeta guztan izana, da aurrengo bat arte. Mendi Txispas sukaldean. Bueno, artista, Artista ondia Eta gainera. Luisma, Oriotik, Durangola dator, Ander Mendizabal, Mendi Txispas, barrura! Haupak izan ondia! Artzaleon, ongi? Bueno, ez dakinik olako krepak egiten eta estilo handia duzun, edo behintzat, gaina lurre erorita, benga, barrura, Barrua, hori hartu, berra. Ander, Carlos Arguiñanon ordezkoa izango za? A ber, hemen dugurtu batzuta, ni behintzat nahi dut. Bueno, pinta dituzu, Gauza ondo egiteko eta krepak egiteko, por lo menos gitxenez hori ondo egiten duzu, Hor behintzat arrozei puntuak, eta Arguiñano ipuestuak entzeko, laste.
Lekua konduko jo, arginan hori, berazatki eta sukaldari guztiei. Bueno, ba, zure saria jaso behar duzu, ezta, Ander? 500 euro. 500 euro. Eta nork emango dio sari hori? Ermutik, Janire, Daira Barrura! Barrura! Neska politia gainea, txeke emateko. Ezake jauko, Ander? Holaxe, 500 euro, Orio aldera, erra, Venga, hala, listo, venga, txaloraz, eskarrik asko bikote! Eta hain bai, udara sartzen gaz, ustaia guztuko youtuber bideorik onenak. Halaxe da, bideorik onena eta kasu honetan, ba, udara parte horretan 13 bideo jaso genituen, 4 bizkaitar, 4 gipuzkoar, 3 arabatar eta bar napartarra hain zuzen ere. Eta epaimaiak 5 finalista aukeratu zitxun, eta 324 botokin ezagutzen dozue. Eta hemen egonda, ontxe bertan, askoitxikua. Iban Gartzia, bidizua. Bideoa! Iepa, noiz emozo bete! Ez dut imaginatzen ze pozino ongor berriz hemen zuekin eotikin. Eta horregatik gaurko hontan zehoze espeziala, zehoze diferenti ekarri diuzte. Kamera eskutua! 3, 2, 1, goazen Donostire! Zu, Mari Carmen altzea. Mari Carmen zea karnizekua korratzea. Zu zinela txanda numero 2, ni txanda numero 3. Eske benetan antza daukezu, Zuretzat, jargia lapurtuko nuke gauero. Eta zu itxu zaude, zure argia ikusteko, irrifarrez, gero minez, eragin ditazu negarra. Nire sua itzali da, etzara gaueko izarra. Maite zaitut. Frank, hands for hand, tire. Hand break up, hat. Kursalen esegidan daukezu. Vale, orduan, amendik rekto jun berdet? Bai, hemendik auskal deitu. Bastantzen. Hostiak que tardas hoy. Vale, orduan amendik rekto jun berdet. Vale. Aizu. Kristal zaude. Eske ikusti zakiu pixkatola hemen, hola. Ez, triste ez. Kamara okulta bazan, Ez da uste notau, orta oktu Ai, barkatu. Hainbeste galdera. Eta bueno, hausi izenda dena gaurko bideoen. Plazerra handi bat izan hemen berriz zuekin otie. Eta espero dut laizte berriz ikustie. Urrengo arte, aio. Bueno, Iban Gartzia jakzen olako indarra eta energia duen mutikonek, Maiatzeko irabazlia eta bai udarako irabazlia, dana. Eta hemen dakagu berriro bezartzeko. Venga, Iban Gartzia, berriro! Hombre, zema denbora, Elkar ikusi gabe mentxen, Zorionak, Eskerrik asko. Bueno, etza gelditzen, Ez gelditzen, asko gustatzen. Bai, youtuberra a tope. Ezake jauko, Hombre, ez, gaina udean 1000 euroko zarix ezan. Hombre, hor bizko ribili da, 1000 eurokoa. 1000. Bueno, ba, zuekin jungo gara ezakit zerbait hartzea da faltza edo. Na, zu gaur bertan afaltza inbitago zaitu. Hoxe. Primera. Arzakea arginan honean ez, zuntok jungo gara. Bueno, ba hori apuntako, urrengorako, bale. Bueno, eta zeinek dute humore hobeagoa, bizkaitarrek ala gipuzkoarrek? Bueno, Bizkaitarrek eraten duten Haupa Bizkaia, Ni gipuzkoarra naizenez, gipuzkoarra esangot. Bueno, bizkaitarrak baduke, Kontuz, Durango gaudela, kontuz. Bizkaitarrak bai, lasai. Lasai, dano. Hor zongi, bueno, ba, jaso nahiko dituzu 500 euroiek ere bai, ez? 1000. Bueno, 1000. Beste... Bueno, 500 euro Luis Mataritzak ordunez. Ez, ezta? Ieba. Bueno, ba, ordun, Sarisa. Bueno, eta horretarako, hemen dago, udako, ba... Sari handiena. YouTuber Sarisa. Hori da. Bueno, baina ondo pasau dozu eta bizu egiten da, earki. Benetako esperientzia gara izen da. Venga, ba, Loreari esango dio sartzeko. Etorrenea, Lorea. Hor jartzen du. Lorea. Iban, lasai. Ondo jartzeu, Bosteun eta beste 500.000. 1000 euro dia guztira. Ez dia 1000 euro udaran, baizik eta aurreko 500 euroak eta hauek 1000 osatzen dute. Hori da. Goaz, gehitzen goaz. Alaxe da. Bueno, neska politia, Hombre, placer badaolako neska bate gaina premio batia. Venga, bi mutxu, desiatzen dagota. Bueno, eskarrik asko bikote. Hala. Aio.
Bueno, txurru, eta pixkanaka, udara atzean utzi, eta irailean sartu ginean, irailean murgildu ginean. Eta iraian 13 bidizo jaso genitzun, eta más o menos geografia ingurutik, Bizkaitik, Gipuzkoatik, Arabatik. Denetarik, hain zuzen ere 8 Gipuzkoar, 4 bizkaitar eta arabatar bat. Eta hortik 5 finalista aukeratu eban epaimaiak, eta 193 botokin irabazlia eta ikusi bidizua Markel, Cesar, Otarteko. Bai, ala da. Aurten interrail bat egiten egon naiz Europatik. Alikate hauekin. Bai, eta heldu gara ja Milanera, eta bagau ziate Milano zentralera. Bueno, heldu gara ja Duomora, eta behitu ze sandia den. Ai, Ze sandia den. ze sandia. Hori sandia. Ailegatu gara, liburutegi nazionalera. Ikusten duzuenez, bekien zubian gauz, zubi bat besterik ez da, beraz, ez dago ezer interesgarri. Bueno, denda. Baina, denak dauzkagu behitu. Azelako presioa. Beitu, 128, 128... Gangak. Aurrera, patxi, lira. Azkenean aurkitu dugu, Atletico Lehoia, hemen, Florentzian, hauneko dugu. Dituko dugu. Izen bat jarri behar diogu. Aukeratu zen. Azelako, eta min gaina duen, Italiara etortzen baldin bazarete, eta iturri batea aurkitzen baldin baduzue, hau egin dezakezuen. Ura edateko. Iraieko protagonista be, hemen Hementxen dago, etorri jago noski. Etxebarritik, Markel Cesar, venga, Txalo laban Markelentzat! Bueno, zorionak, Bueno, bidai zoragarri entzen duten italiara, Markatu? Bidai zoragarri entzen dutela. Azelako bidaia. Baina, Markel, bidaia bakarrik, ala, non horrez agutu zenun behortik. Italian neska oso guapa da ze bai, ni hortik bakit. Italian eta mundu guztian zehar jendea ezagutzen da. Bakizuzu, Da, ondo pasau zenuten, ordu. Primera, bakizuzu. Lagurekin gainera, ezta? Bai. Zeuta beste bi? Bai, hori da. Hiru joan ginen, eta, primerako... Igo mikroa. Barkatu. Eta primerako eguna pasatu genituen antxe, eta, aventura politxa. Eta berriro jugo zinan, italiara? Bai, osea... badaukat pentsatuta beste interrail bat egitea, eta ea noiz animatzen naizen. Baina ona Durangora interrail bat egitera etorri za, ala Txekian bila. Ez, hemen bakarrik Eusko Trenez. Vale. Nik uste 500 euroiekin bestelako bidai bat egingo zu eta seguru geho beste youtuber bideo bat bidalduko digutela. Hori da. Bueno, Txekia Venga, Txeka. sartuko dugu, ezta? Eta horretarako hortxe dugu Olaia gutarra! Txallo bere bat Olaiaren ere bai, merezi duta. Oida, Markel Cesar, iraieko txapeduna 500 euro zutzako. Irakutzi kamarai. Hortxe. Eta zorizonak. Eskerrik asko. Ikusten gazen, bale? Venga, zorionak. Venga, opa. Bueno, eta orain bai, urria hilabetean sartu ginean, eta bertan, atzen horako bideoak ikusi genitun, proposamen desberdina, bai taldeka, bai bakarka. Oso onak. Oso onak, gainera, Esan behar dugu guztira, 11 bideo jaso genitula, ezta? 11 bideo eta 5 finalista. Hoxe, hain zuzen ere Gasteiztar bat, 4 bizkaitar eta 6 gipuzkoar, izan genitula gure artean, eta zenbat boto? 213 boto guztira. Eta irabazlia Gasteizko aerobik biribildu taldia izan zian, eta dantzan egon ginean beraiekin. Dantza, bidizua. Venga, bideoa. Goizeko 7:30 dira. Gaur goizean Zaragozan txapelketa daukagu. Gurekin basatozte, txapelketa egun batean zer egiten dugun ikusiko duzue. Etorri nahi? Nora goaz? Zaragozara! Etorri gurekin! Zaragozan gaude eta orain akreditazioen bila joango gara.
akreditazioak hartu aldageletara joan, eta ondo berotu behar dugu entrenamendu ofizialak musikarekin egin aurretik, lesioak ekiditeko. Horretaz gain, koreografiaren atal ezberdinak landu behar ditugu banan-banan. Hala nola, besoekin burutzen ditugu mugimenduak. Eta horrela, koreografiaren atal guztiekin. Txapelketa amaitu ondoren, domine jasotzeko ordua etorri. N4 hirukoteak bigarren postua lortu. N2 taldeak ere bigarren postua lortu du. Eta Airostepeko taldeak hirugarren postua lortu du. Mila esker ikustera etorri zareten guztioi. Hortxe gure dantzariak aerobiko talde protagonistak, noski. Eta hoiek ere gure artean ditugu. Hombre, ona etorri dira Janire Morena eta Natalia García. Venga, Txalo bero bat! Hemen gure dantzariak, aerobikoko dantzariak. Bueno, sorionak neskak, Eskerrik asko. Zemos, Janire, ondo? Bai, posik, ezta? Bai. Bueno, eta nola juntzan lehiaketa? Irabazti zenuten, ala? Bueno, laugarren postuan gelditu ginen, finalera pasatu eta oso posik. Osongi, haupa Gasteiz, Hori ikasten dut Gasteizen magiz, da hor kategoria asko neska eta mutia dauz, beraz, posten azeuek irabaztia, hori bai. Hortan jarraitze zute, aerobika egiten, eta... Bai, orain beste txapelketa batzuk prestatzen eta horretan, entrenatzen eta... Baina, Luisma, gaur entrenatzera ez, gaur txeki hanbia, diru hanbia etorri dian. 500 euro jasotzea, eta horretarako hemen txendugu Ager Gutarra! Barura! Mutil guapoa, gure Agerre, guapo, Hoi da, urriko bidizoikonena 500 euro, aero italiantzat, zorizonak nizkak, zorizonak. Bueno, zorionak, eskerrik asko Ager. Bueno, eta orain txen, txurru, esan behar dugu, jada, azaroan sartu ginala, duela, bueno, egun batzuk, esan dezakegu, eta pixkanaka iritsi ginen YouTuber lehiaketaren amaierara. Hasiera guztiz alakate, amaiera, eta YouTuber lehiaketak bere amaiera, azken txampa sartu da eta bukau da. Dena dela, azaro aldean ere bideo proposamen ugari jaso genituen, besteak beste 13 bideo. 6 gipuzkoar, 5 bizkaitar, arabatar bat eta nafartar bat. Hori da, azaroko bidizoikonenak 357 boto. Jaso zitxun. Eta gainera nik uste, zuk bideo horretan ikusten dana, zuk ere praktikan jarri dezula, ez da? Platon inaban eta ondoratzen ez den arrautza esperimentu bat inzaban neska batek, eta goiaz ikustera ze esperimentu bota indauan. Aurrera! Nola liteke, bi urredalontzi berdinetan, arrautza bat beraino eta bestea goraino joatea. Adi egon gure zientzia esperimentuari. Esperimentu hau egiteko beharrezko materialak lortzeko arazorik ez duzu eukiko. Edalontziak, ura, arrautzak, gatza eta goiara bat bakarrik beharko duzue. Erraza, ezta? Az gaitezen ba. Lehenengo, 2 edalontzi urez beteko ditugu. Eta gero, goiara batekin hoietako bati gatza botako diogu. Gehiago nasi ezin eta azpian gatza geratzen zaion arte. Horrela. Orain, edalontzi garbi bat hartuko dugu, eta nahastutako edalontziko ura botako diogu. Azpian geratu zaigun gatza ez botatzen saiatuz. Ikusten, sobran zegoen gatza beste edalontzian geratu da. Prest gaude esperimentua egiteko. Arrautzak hartuko ditugu, eta edalontzi bakoitzean bana botako dugu. Ikusten duzu zer gertatzen den? Bata behean geratzen da eta bestea goraino igotzen da. Zergatik gertatzen da hau? 2 indar desberdin ditugu. Alde batetatik, ura, indarra gorantz egiten duela. Eta bestetik arrautza, beraka egiten duela. Indar honen izena, dentsitatea da. Arrautza ur garbian botatzen dugunean, arrautzak ura baino indar edo dentsitatea handiagoa du, beraz beraino bultzatuko du. Baina urari gatza botatzen diogunean, uraren indarra edo dentsitatea handitu egiten dugu. Orain urak arrautzak goraka bultzatuko du. Orain erronka bat proposatzen dizuet. Ur garbia eta gatza duen ura nahastu, arrautza erdi-erdian egotea lortzen duzuen arte. Nik lortu dut, eta zuek?
Bueno, txurru, zuk ere intzen lako esperimentua erra, Inaban da ondurten jatan, eta ben esperimentuen erregina, baina bera da. Bai, venga. Zoze, Inaban, baina bueno, agurtuko Zuriñe, dugu. Darceles, hemen dau. Aupa Zuriñe! Bueno, Zuriñe, zorionak, Bueno, nola moldatu zan rubio hau, zure esperimentua egiten. Zuriñe etorri zan platora ikusi eban, da zemu zein aban. Oso ondo, baina azken edalontzira pasatzea astu inzitzaizun. Bai, bakizu, telebistako momentu denborak eta orduan, ba, bueno. Nahiko paketea da, Bai, baina hori ondo inaban, sartzen ziriza. Horren lekuko bete egiten dituen erronkak beti galdu egiten duta. Kontatu diate, bai. Zoze, baina batzuta maka. Saiatu txurru. Bueno, beak nahi duna da, noski, 500 euroie jaso. Hombre, 500 euro. Eta horretarako, bueno... Hernanitik. Mutil guapoa, Hombre, eta artista. Errekortaria. Iepale, Eñau eta artista. Venga, Eñau, darrura, Eñau. Gure Hernaniko morroskoa, hementxe. Oida, 500 euro, erakutsi. Oida, azalako bidizoik honena 500 euro Zuriñe. Mila esker. Eskarrik asko. Aupa, venga, bikote, mila esker. Bueno, hauek izan ziren, txurro, hain zuzen ere, hilabete bakoitzean, bideorik onenak. Onenak, baina falta da urteko bidizoik onenan sarisa emotia. Hori da, bideorik onena, guztien artean, eta hain zuzen ere epaimaiak, gure bi lagunek, Asier Gurrutxagak eta Julen Hernandezek, arzenolako irizpideak erabili dituzten, urteko bideorik onena aukeratzeko. Esate baterako, oso ongi editatuta dago, euskara politian egina dago, mezua oso primeran gaina islatzen duela, parregarria da. Oso parregarria. Artista bada. Artista. Ezagutu dugu gaina. Eta ezagutu dugu, baina ez baten, birritan eta binguakin hirugarrena. Zein da? Azkoitxidik Iban García! García, urteko bideorik onena! Kaixo, aspaldiko, Joan? Hombre, berrizan, men. Berriz. Bueno, ez daki ja, afaia, bazkaia, bidaia. Eta edo guztizazutza dizango da, tío. Na, uste donostira junga bizitzan. Oixe. Oin bai, edo Arzak, edo Arginanora, edo Berazategi, jatetxera oin bai, igual, ezta? Primera, bueno, eta gainea, nork emango dio txekea, 500 euroko txeke hori? Nik ezagutzen dut. Bai, asko gainea, nik bai. Eta nik guzti Euskal Herri osuak, bai. Ospinduta batzutan dago, baina neska maja da, Eta guapa, elegantia, pinpirina, beraz, ongi etorrea eta txalo bat gure kutskuxera hundiarentzat, Amaia Puertas! Hortxe. Erra esari ere bai, Ja, irugarrena. Irugarrena. Ezake jauko, Eta espero guaz. Guapa, Sarisa. Bueno, mejoratze. Hoxe. Zuek bai. Hala, eskarrik asko. Bueno, oandik ere baditugu beste sariak banatzeko, alde batetik analik onena, eta baita ere Durangoko azokako tailerran nork irabazi duen bideorik onena, baina orain zemuz pixkateola aldakak mugitzen baitugu. Nik uste hemen protagonista handi bat dakagula eta oso ondo egiten dau. Eta, bueno, nik uste, hortik ikusten dut. Hortik handabil, beraz, txalo bero bat, Lain López entzal! Haupa Lain! Venga, oain danak Lainekin dantza egitea. Ia saliten dugun, a ver. Oin. Bueno, arratsaldeon, bai, a ver. Egingo dugu gauza bat. Dantza egin nahi dutenek, jarriko zarete hor, mesedez. Vale, así que venga. Mugitu horra, venga, va. Mugitu, venga. Ez duzu dantzatu egin nahi? Gutxi? Ba. A ver. Mikroa. Saiatuko gara, bai. Ni ona igo barnaz. Usten diazu, mesedez. Ni naz, ni hau egin, bai. Hala, utxi. Gehiago, kendu barzarete. Bueno, vale, orduan, dantzagina dutenek hemen, vale? Hemen. Eta espazioa utxi. Pizka zei izango da, baina, bueno, zeo zer egingo dugu. Beitu, dantzatuko dugu ez nebeltxaren paso doble. Baina, utxi espazioa, kontu zor, vale? Orduen. A ver. Egingo guna izango da. Dantza egiteko. A ver. Bueno. Zue jarraitu neuri, vale? Eta oso raza da, osea, barre beste berriro. Baina txaloak, hemen dikan, txalo batzuk eta... Venga, ba gauz. A ver. Nerekin etori, bai? Torri nerekin, torri.
lotxa hori gorde. Ezazu paso doble, ezazu, eta lotxa hori gorde. Soinuko le. Hau palai, mila esker. Bueno, haze ritmoa jarri dugun lainek, Artista hutza, Artista. Ez daukua, mutilak. Hoxe. Bueno, eta jarraitzen dugu. Sariak ematen. Eta hon, youtuber kanal onenai. Bueno, eta zer nolako saria eramaten duen, Sari potolua. Hoxe, potolua. 500 euro ez, 1000 bez. 2000 euro. Eta hain zuzen ere, epaimaiak haunako erizpideak kontutan hartu ditu, sari duna, hau da, kanalik onenari, sari hori emateko. Alde batetik, ongi antolatutako kanala delako euskaraz noski, bideoak oso interesgarriak ditu, kanal horrek, bisita ugari gainera, eta, bueno, gauza interesgarri ugari kontatzen ditu. Profesionala da, Hoxe, Eta lehen esan dugun moduan, sarisa 2000 euro, ez dela gitxi, Hoi da, ea irudi batzuk posible ditugun ikustea, berak egindako bideo horren inguruan, berak olako bideoi hortxe dugu, zein da bera? Maitane Segurola! Barrura etorri Maitane, hortxe dugu. Bueno, Maitane, zorionak azteko, Eskerrik asko. Erra, Horde ikusitugu irudi batzuk oidazuk daukasun bideo baten irudiak, ezta? Hori da, bai, niretzako, sorpresa ikaragarria izan ere, hilabete bakar batean ere ez du nire bideorik irabazi, beraz, eta batean sari potoloa eramatea, 2000 euro. 2000 eta kanala gainea, asko esatea dela. Eta espero zenun irabaztia? Espero, bueno, nik uste dut, maila altua ematen saiatu naizela. Hortikan aurrea ja epaimaiak ze iritzi duen edo publikoak ze iritzi duen, ja hortikan aurrea ezin da ezer egin, beraz, suerte aukidet eta eta zertan xautu edo gastatuko dituzu 2000 euroiek? Bueno, alde batetik nire anaiarekin elkarbanatuko ditut, izan ere elkarlanean ibiltzen gara. Elkarlanean ibiltzen gara kanalean, berak ere lana egiten du, naiz eta nik aurpegia eman. Sormenean eta baita detaile teknikoetan ere ibiltzen gara elkarrekin. Eta ondoren, diru pixkat errekuperatuz, izan ere hasiera baten inbertsio txiki bat egin nun. Nire bideotan bai argiztapena, baita fondoak eta kamera, objektiboak eta hortan dirua sartu dut. Eta batez ere, diru aldetikan oso garrantzitsua da, hemendikan aurrera bultzada bat emango dialako. Izan ere, ez dakit jendeak dakin, baina euskeraz YouTubeen oraindik, bakarrik oraindik, ezin da dirurik irabazi. Eta bertan gaudenok, benetan pasioz eta ilusioz gaude. Oso ondo, Maitane. Bueno, eta 2000 euroiek nork emango izkio? Asier Gurrutxaga Barrura! Gazteako produktorea! Venga, Asier! Hau, Asier. Sari potoloa 2000 euro, ongi bideratuko ditu. 2000 urteko youtuber lehiaketako kanalik oneran egilea. Maitane Segurola, 2000 euroko sari potoloa. Posposi dago, eskarrik asko Asier, eskarrik asko Maitane. Eta azken saria, hain zuzen ere, Durangoko azoka dela eta, hau da, aurreko ostiralean, hasi ginen, sari banaketa hau iragartzen baita ere, tailer berezi bat sortu genuen Julen Hernandez. Tailer bat dana induzu, Dana, denetarik egin genuen. Julen Hernandez youtuberren artean, youtuber ospetsuena, guapo, elegantia, eta bere bideoek izugarrizko bisita dituztenak, eta noski bertatik tailer bat eta proposamenak eskatu genitun. Eta irabazlea jada badugu ere, bai. Eta neska da? Bai, Bizkaitarra. Bizkaitarra muskizekoa. Eta uste gure hartan dagoela ere, ongi etorri emango diogu Maialen Izurtzari! Ea Maialen, hemen txendugu Maialen. Torri. Bai, apa Maialen. Apa. Bueno, ongi? Bai. Bueno, Durangoko azokaren inguruan ere bideo berezi bat egin zenuen, ezta? Bai, justu nengoen argazkiak egiten, voluntario egon nengolako hemen, eta aprobetsatu nun, eta, bideo. Oso ondo. Bueno, eta bakizun nork emango dizu saria? Mutil guapo, elegantia. Horko mutil horrek emongo. Venga, txalo bere bat, Josurentzat! Elegantia, Oso ondo. Aupa, venga bikote, eskerrik asko. Aupa, mila eskerrikote. Bueno, eta amaitu baino lehen beste sari bat eman behar dugu kasu enten Txurru. Zuk emango duzu sari hori.
ugari izan dira, bueno, youtuber lehiaketa honetan, beren botoak eta bisitak egin dituzten lagunak, eta noski, horiek ere beren fideltasuna saritu behar dugu. Horiak gazteako webgunean boto ugari jaso ditugu, eta haien artean irabazle bat, iPhone 6 bat irabazi dau, eta bera nungoa da, Azkoitxikoa berriro. Bai. Baina ez da Iban Gartzia, ez da berriro. Bera, Josu Konde da. Josu Konde, hemen didabilen, Josu Konde! Eskarrik asko, Josu. Bueno, hazen nolako telefonoa eramatezu, mugikorra eramatezu, Bai. Erra. Josu. Hemen txenduzu, Zutzako, iPhone 6 bat, zutzako bakarrik, Eskerrik asko. Bueno, venga, txalo bero bat Josuren txat, gelditu hemen, irabazle guzti eskatuko dio mesedez, holtzara igotzea, gutarrekin batera argazki dotore bat atatza, irabazleak mesedez etorri, zuen txekekin, venga, etorri, noski, alde batetik gazteako eta gutarra saioko huetataritan argazki hau zintzilikatuko ditugu, gaur sari banaketa handia dugulako, bai, saridunak ere bai, zuek zatelako protagonistak, venga, etorri, saridun guztiak, hemen txen daude saridunak, gutxiak, ¡Apa, cuadrilla! Hortxe, venga, elegantiak, venga, irrifartxoiek, primeran, venga, txalo bero bat beraientzat! Hala, listo. Bueno, txurru. Venga, va. Ale, mi hemen antolatzen dugun bitartean. Oida. Bueno, honekin amaitutzaten behar dugu, agurtu behar dugu, hasiera guztiek badute bai amaiera bat, eta zoritxarrez, youtuber lehiaketak bere hortan amaitu behar du. Urtia bukau da eta youtuber lehiaketa be, bukautzat emango. Bueno, dena dela, espero dugu, aurtengo lehenengo edizioa izan arren, bigarren edizioa, Seguro baiet, hombre, baiet. Bueno, amaitu baino lehen, esan behar dugu, egin zaitez, YouTuberra! Bueno, urrengo urte arte, bale? Eskarrik asko txurru, placer bat izan da. Agur!